Sagardotegiak. Mendeak dira eskualderrian sagardotegiak direla. Batez ere Gipuzkoan daude, Hernani eta Askigarraga inguruan, baina batzuk Nafarroan, Behe Nafarroan eta Lapurdin ere badaude. Urtarrilaren 20an txotxa hasten da, barrikak irrikitzen dira sagardo berria probatzeko. Txotx, hitzaren jatorria, zotz hitza da, zuetzaren adeska. Egun horretan, barrikatik zuzenean egiten den sagardo berriaren lendasta. Sagardotegira ehunka lagun datoz sagardo berria probatzera. Bakoitzak, baso bat jasotzen du eta txotxa jargertzen denean, bakoitzak barrikan hartuko du sagardoa. Azken mendearen hasieran, apurruak, zeremoniaren buruzagiak, sagardo zaleak gonbidatzen zituen. Bakarrik gizonak onartzen ziren. Gaur, lehenengo bezerroei probaratzen die. Beti azken mendearen hasieran, sagardoa probatzera eta errostera etortzen ziren, sale errosleek haien janaria zekarten. Baina, sagardotegiek janari guztia bertan zuten. Bakailau lehortua, idiak eta ardiak abeltegietan, intxaurrak eta sagorrondoak. Orduan, janaria produktu hauekin proposatzeko ideia izan zuten. Gaur, gutxi gora behera menu berbera hauekitzen dugu. Gehienetan tente jaten dugu, baina orain, sagardotegi askok ezartzeko aukera ematen dute. Antzina, gelak ilunak ziren eta ez oso errosoak. Orain, handiak eta atseginak bilakatu dira. Arrataldean etortzen dira sagardoa edatera eta elkarrekin jatera. Kantuen eta jarrien erdian geroa beroa da. Sagardotegiak beti izan dira topaketa lekuak eta bertso asko egin dira sagardotegietan. Sagardotegiak pixka bat ahaztuak gelditu ziren, baina 90. hamarkadatik aurrera jarduera bat aurkitu zuten. Jendea gero eta gazteagoa doa. Eskualerria famatu bihurtu da sagardotegiengatik. Han jende asko biltzen da lagunekin txotx gaua pasatzeko. Benetako tradizioa da. 4 hilabete errauten du, alabaina gaur sagardotegi batzuk urte osoan daude errekita. Sagardotegia eskualerriko festen ezaugarria da. Bisitaria gero eta gehiago dira, errakargarri turistiko ere bilakatu da. Badirudi sagardotegien arrakastak segituko duela.